Bezparra guetxe zindirez, labre solo etxen dizta. Eta gero etxen dire, sotoak, biribilien, sotoak egin. Eta ezparra guetxe meni, eta ezparra guetxe kurtzitazin iperpartan zatzagaz, eta gero plaizetik ekarri txarie bota, eta montoiei. Eta han behien ezparra guetxe landarak imintze. Eta handik datozenien, inola narieri txoratu eta atar esparrago. Eta harin espazabiltze ez, teguzko ze beroa da, esparrago punte baltzitzu zutietzen direz. Eta harien, hierte izin da. Edo punte txu eta egun, holan beroa bada, egunen birritzen ukuzi. Gehubien eta goizien, eta ez du bada holan bero-beroa da, iru biderbe bai, esparrago baltzitzu bai. Tekarri etzera eta balda baten ure hartartien anitzi. Ta gero esparragu esaltzen zuen restaurantietara eurek etorten ziren bili. Haiek eta letxuek eta zeboletak eta haren bili. Esparragerak egutzen soloetan eta neguen ja zilegaz. Azize bota eta udu barrezen nahi gibini barrezek. Behien berzen da esparraguek. Siloak egin, ari ekarri aritzatik berbitze, zatza bar onago eta, eta gero, uge barri zen nakabuen, azte ginen ataraten. Diari zo joan berzitzen da, eguzkize bero urte baino, dela, zepunte berdik eparet, eta osan eguzkize. Eta gero, imitxe gendun ur freskoan. Etxe gendun lodizekaz, imine etxeko zelak. Esparragun txortak. Eta barruen emitxekendu zen txikitzuek eta meiet irenak eta ganetik ederrenak. Esparragu txortie ederra. Etxekendu junior arte edo lan. Gero, bero etxe gulez, Julion, puntek berdetu zeak zen. Zeidan, eguzko jogurta madeo, puntek berdetu zen. Eta onok ez da gurezitzen punte berdik. Pero haien bitxartien, soloan, etxen gendun patatierain. Osea, aprobezetzen gendun lurre albokoa dana patatieroz. Neguen azizera bota. Uden patatie. Dude barren, esparragoa. Dana, soloa aprobezeta haute guztizea. Dela bego zei patatak eta esparragoa alkarregaz. Eta gero alkarregaz imini urbarik berakatzatorri zo bota. Oso, eta za. Itzindaten dune apurtuek edo punte berdietek izenak edo lan. Aprobetxetak edo. Nire mamak saltzi zitzu zen, atxine eba askot, eta za. Bilburako plazara saltzien. Eta ara joateko joatezan, bila guz, otzara zabalagaz, mini esparrago buruen, eta otzari buruen, eta mugizeko ez da zinera oinez, trenera. Eta gero ternetik, ba, plazara, errezen dugu jente abaratzak. Eta, alke bilboraren berzatzen zion,